Grabatzen ari garen unean, goizeko 3 izateko 8 minutu falta diren honetan, Urrutiko Etxeak eta Mari Ezkurrenak Laso eta Imazen aurka jokatu duten Bilboko Aste Nagusia torneoko baikoren adarreko finalerdiaren analisi egingo dugu. Pronostikoak hautsi dituzte Lasok eta Imazek, egia da partida pare-parean zegoela pronostikoen arabera, baina 22 eta 13 irabazi diete Lasok eta Imazek Urrutiko Etxea eta Mari Ezkurrenari, gauza asko gertatu diren norgehiagoka batean. Gogoratuko dugu atzo, Altunak eta Martijak erraz 22 eta 8 irabazi zietela Elordi eta Zabaletari Asperen adarreko finalerdi horretan, eta honen bestez jada finala erabaki dela bertan izango dira Altuna eta Martija batetik, eta Laso eta Imaz bestetik, hori igandean izango da. Bestalde, partidaren analisiarekin behin sartuta, esango dugu Mari Ezkurrenak ez duela betiko nagusitasuna erakutsi eta horregon dela batean norgehiagokaren gakoa. Teoria mailan, bi bikote hauek atzelarien nagusitasunaren arabera osatuta zeuden, hau da, Mikel Urrutiko Etxaia da, 33 urteko pilotari bat da, ez dauka lehengo freskotasunik, ez dauka lehengo atzelariari laguntzeko gaitasunik, ez da gutxiagorik ere, bestalde batetik berriz pilotari handia izan da, merezi du errekonozimendu hau, eta horregatik teorian atzelari edo nagusituko zen atzelari batekin behintzat ipini dute, eta bestaldetik Ander Imaz oso uda ona egiten ari den pilotaria, egia da bere goraberak ere izan dituela partida zehatz batzuetan, baina orokorrean oso sendo jokatzen ari da atzeko kuadro horietan, eta gaurkoan hori gertatu da, batetik Ander Imaz bere sendotasun horri eusten egituela, baina Jon Mari Ezkurrenak ez dela nagusitu, eta hortxe egonda partidaren lehen zatiko gakoa. Urrutiko Etxea erabat jokoz kanpo utzi dute, ez du inongo abagunerik izan lehen da biziko zati horretan Zaratamarrak. Egia da Unai Laso ere etzebilela bere punturik onenean, pilota batzuk eta defentsa normalean galtzen ez dituenak galdu ditu, hor Zabalean eta Kamut Samar ikusi dugu Bizkarreta Gerendiengo aurrelaria, baina atzean izena Ander Imazena da. Sekulako partida egin du, hasieratik partidan oso sartuta ikusi dugu Oiartzuarra, eta horrek noski partida amaieran eragin handia izan du. Lehen da biziko etenaldira 12 eta 6ko emaitzarekin iritsi dira, baina egia da egin batean partida pixkanaka aldatzen ari zela, ez? Lehenengo zatian Mari Ezkurrena ikeragarri deseroso ikusi dugu, horrek noski Urrutiko Etxeak kutsatu du, eta Urrutiko Etxeak ere ez du inongo abagunerik izan. Unai Laso berriz eroso ikusi dugu, naiz eta pilota batzuk ez dituen ongi eman edo galdu egin dituen, eta Ander Imaz oso sendo, baina gerora pixkanaka norgehiagoka aldatu egin da. Jon Mari Ezkurrenak atzean nagusitzen hasi da, bai euren pilotarekin eta baita Laso eta Imazen pilotarekin ere, eta horrek abaguneak sortu dizkio Urrutiko Etxeari aurrean, eta egia da tanto batzuetan zehaztasun falta izan zaiola, eta batean zorte txarra ere izan dela, ez? Pare bat txapa edo joan zaizkio ikeragarri ongi gurutzatutakoak, bikain gurutzatutakoak, baina horixe, arrastoak eta ongi ez neurtu izanagatik beste bikotearentzat tanto izan direnak, baina 11 eta 13 hurbildu dira, hor Mikel Urrutiko Etxea sekulako distira atera du, udan eman dizkioten aukeretan Mikel Urrutiko Etxeak esango nuke irudi ona eman duela, gaurkoan ere alaxe izan da, galdu dituen pilotak grazia handiarekin galdu ditu, eta egia da une honetan Mikel Urrutiko Etxea ez dagoela exigentzia goren bat eskatzeko, edo partiden analisiak exigentzia goren batean egiteko puntu batean, ez? Hala ere, 11 eta 13ko horretan, naiz eta Ander Imaz gutxiago izan, atzean sendo jarraitu du, Jon Mari Ezkurrenak palankari gehiago eman behar izan dio, eta gerora 11 eta 13ko hori izan da norgehiagokan egon den unerik berdintsuena izan ere. Gero Laso eta Imaz erabat joan egin dira berriz ere, Mikel Urrutiko Etxeak pilota garbi bat galdu du, txapapera joan zaiona, Ander Imazek sendo jarraitu du atzean, Jon Mari Ezkurrena pixkanaka amiltzen joan da, eta egia da esango nuke lehen zatian
Unai Lasok distira handirik erakutsi ez duen bezala partida ona jokatu du zuzen, ikusi Mikel Urrutikoetxea baino abiadura gehiago zuela, baina distira hori falta izan zaio bigarren zatian ez. Bigarren zatian eduki du, tanto asko amaitu ditu, horren ondorioz 20-13 aurreratu dira, eta azkenerako partida 22-13ko emaitzarekin garaipen garbia gaurkoan Laso eta Imazentzat, behar bada Urrutikoetxearen azkenetako aste nagusia torneoan esango dugu, eta oraingoan ere ez du finalera sartzerik lortu, baina finala bai zehaztu da. Igandean Bilboko Miribilla pilotalekuan izango dira, Altuna eta Martija Asperen adarretik, eta Laso eta Imaz Baikoren adarretik, eta bai partidaren atarikoa eta bai partida ondorengoa ere kirolunean ikusi ahal izango dituzue. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.